Tu l'hai bella con la papaya. Tu l'hai bella con la papaya. Tu l'hai bella con la papaya. Tu l'hai bella con la papaya.
eta Gorkaren arteko ezkontza ospatzen dugu Jainkoaren etxean. Margarita, nahi alduzu? Ai, barkatu. Hainitze, hartzen alduzu Gorka senartzat? Bai, nahi du. Eta Gorka, hartu nahi alduzu hainitze emazteko? Ai, nahi du. Bueno, oie, eraztunak. Bueno, enbeste, senar emazte aitortzen zaituzte. Muxuka dezakezu emaztea.